Gaba hartan hitz hartu nion loak hartu aurretik. Hitz hartu zen bai, baina mutu dabil ordutik. Ontzak, hotza, ontzat eman zuen, hortzak dardarka zituen arren. Odeik txikia zenean eskuan zuen min, handitzean idazteari zionekin. Bihar amari kontatuko dizkio 375 ipuin. Argia amatatu badu ere, hor jarraitzen du itzalak. Ametsetan norabait alde egin errealitate berriak sortuz. Etengabe pentsatzearen eta pentsatzeari ustearen arteko kimera. Oharkabean ohartu nintzen, azkenean ohartu nintzela. Bazekien zirt ala zart behar zuela, baina hala horretan, palindromoaren kaiolan harrapatuta, bizitzeko beldurrez bizi zen dudati. Lortu zuen liburua egitea, pozarren Durangoko azokara eroan. Tsunamian galdu zitzaion betiko galduta, besteen horriek itota. Zinez, sinestu nion, zin egin zidan horri. Tamalez, inauteriak ziren egutegian. Mozorroak kendu arte, itxaron beharko. Egia eta errealitatean ahazten zituen, batzuetan nahita eta besteetan oharkabe, baina etengabe. Handitan, txikitan nintzena izan nahiko nuke. Gauza txikienarekin zoriontsua eta koloretako munduaren protagonista. Bart egiarekin topatu nintzen, eta bi gin tonik edan behar izan nituen bera ahazteko. Iragana ez deuseste aldera, gure amonak ez zituen egunak egutegitik ezabatzen. Horregatik, oraindik gure artean dagoela dirudi. Esku hauek nireak dira, baina idazten dutena ez da nirea bakarrik. Esku hauek aurrekoenak dira, ingurukoenak eta ondorengoenak. Behin batean, musikari bat trikitisarekin melodia hau hasi zen joten, eta lainoak hasi ziren dantzan. Inspirazioaren bila zebilen, inspirazioaren zain. Baina beti egiten zion izkin, ekinean zegoelako eskutatuta, lanaren atzean. Sortu zaizkigun zauri guztiak seduzitu nahi ditut. Deskuidatzeko bidea erakutsiko diet, eta oharkabean ahaztu egingo gaituzte. Korrika egiten hasi zen, gizartetik ihes egin nahian, baina hankak etxean utzi zituen. Bera uan olerkia, ihintzan irakurtzen ez ekiana. Hala nago geroztik, hitzik gabe. Udazkeneko, azken basoko, azken zuhaitzeko, azken ostoa. Hori da, esperantza. Beste herrialde batera joateko aukera izan zuen, baina jada, aritzak bezala, bere herrian sustraiak bota zituen. Automobila azaleratu, abiada hartu, leihoa jaitsi eta ileari eragin. Askatasun simulakroa egiteko premia larria baitzuen. Maritxu, marimutil, iezdun, marizikin, emagaldu, marika, batzuetan hitzak laban bihurtzen dira, batzuetan hitzek hil egiten dute. Aireak egaka ekarritako hasia, lurrean ernatu eta goizeko hintzak busti zuen. Ekaitzaren txinparta batek kiskali zuen arte. Ilusioak egiaren aieruak eskutatzeko hormak sortzen zizkion etengabe. Ene, zenbatu beldura kopetean. Eta printzesak musu eman zion sukaldariari igelaren azken hanka zupatu ostean. Hain zen hotza negua, ilargiak gauero, eguzkiarengana hurbildu beharra zeukala. Gizakia da, ardi berdinarekin estropezu egitean, harria beste bateri botatzen dion animalia bakarra.